soy navarro, toda mi familia está en Navarra, pero yo por trabajo hace 8 años que era Cataluña y empecé a correr aquí, o sea, como corredor de montaña soy catalán, corro con la selección catalana, pero bueno, yo soy navarro. Impresioak trukatzen biak ala biak, intercambio de opiniones. Hitz bat edo beste egiteko aukera dugu. Tamaseiko podiuma, ere dauzkago, hortxe dauzkago, gizonezkoetako podiuma. Ia zabalek ez zide behar santarra, Iker Zurutuza! Antolatzaileei, bandi konpainia, zoriona bioi, eta bueno, ametxo bat ezela da, eta ez dakiz zertxan gide. Aurtengoa oso gogorra izan da, eh? Bueno, aurtengo bakarrik urtero izango da du gogorra. Eta hien eguraldiak edo ez dago zen. Eta bueno, bakoitze bere hain deu, bakoitze bere lasterketa, bere emozio, eta gogorra pentsatzen da nontzat, jarritzat, ez hain beste igual. Baina beste guztintzako, señor Leonardo Duro. Zorionan gadurrei, zorionan jabiri, eta eskerrik asko ganoi, bakitelako, uste nuna baino zendea jo jarretula lasterketa. Enun espero jendik ino horrenbesteko jarraipena, eta bitartean, Euroliga programatzen beste bitorita bat egiten duen, txalabalatzen dut dugu, Borja Erekati! Hortzen perroa bide hiru burutu